handitan, zen naiteten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Hey, nik ez dakit hendik handitan, zen naiteten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. La Pazen Okzitaniaren aldeko korrika Aiurtitik sartu da Euskal Herrian. Iragan astean Arredadek Bretoniaren aldeko lasterketan euskalonen presentzia nabaritu zen. Gaur ostegunean berriz La Pazen Okzitaniaren aldeko korrikan parte hartu dute besteak beste AEKako ordezkariek. Euskal Elkargoak La Pazen 27. kilometroa erosi du aurtengo edizioan. Frantziar hauteskunde legegileetako ehatzadaiko hautagaiek ere parte hartu dute lasterketan. Hain zuzen, 5. hautez barutiko hautagaia den Matilde Jarik hartu du lekukoa gizunen. 4 egun eta 3 gauez gelditu gabe lasterketa aritu ondoren, ekainaren 5ean Pauen bukatuko da 600 kilometroko ibilbidea egin ondotik 2022ko La Pazen lasterketa. Gabon guztioi, arratsaldeko lehen orduan ertzaintzak Xabier Atristain atzilotu du Donostiako parte zaharrean. Handik Martuteneko espetzera eraman dute. Espainiako Auzitegi Gorenak atzo bere zigorra berriro ez aztertzea erabaki ondoren, Atristain bilatzeko eta atzilotzeko agindua eman dute Madrilen. Otsailaren 18an utzi zuten azken Martutenen bertan. Europako Giza Eskubideen Auzitegiak inkomunikazio aldian haren defentsarako eskubidea urratu zela ebatzi ondoren. Kotizazio gabeko pentsioak 15% handitzea adostu du EH Bilduk Espainiako gobernuarekin. Hilean 60 eta 100 euro artean igoko dituzte alarguntasun, zuhurtasun eta balia ezintasun pentsioak. Urte amaiera arte egongo da indarrean eta 2023ko aurrekontuetan ere jasotzea aurreikusi dute. Bien bitartean, Euskal Herriko Pentsioen mugimenduak protestara deitu du ekainaren 9 enplegu pentsioen planak sustatzeko lege proiektuaren tramitazioa gelditzea eskatzeko. Gaur gainera mugimenduak agerraldia egin du Tabakaleran, ekainean egingo duten bizikleta martxaren berri emateko. Bestera etorri zareten pentsiodun guztioi, gure mezua indartsuagoa izaten laguntzen duzuelako. Pentsiodunen mugimenduak Euskal Herriari bira emango dion bizikleta martxa antolatu du eta ekainaren 13tik 25 izango da, hain zuzen 13 etapa eta 700 kilometro baino gehiago egingo ditugu. Hogeita lau langile inputatu dituzte azken urtetako lan gatazketako protestaldietan. Langileen artean beldurra zabaldu nahi duela egotzi diote sindikatuek Jaurlaritzari. Izun ekonomiko asko jaso dituzte 3.000 eurorainokoak. Jaurlaritza langile borroka kriminalizatzea egotzi diote eta langile asko akusazio faltsupean atzilotzea.
Era berean Mozal legea aplikatzen ari dela leporatu diote, eta iradoki diote gogo bera jarri beharko lukeela negoziazio mailak sustatzeko. Alde horretatik azaldu dute enplegu sailburu ordearekin bildu zirela urtarrilean gaia jorratzeko, baina ezin dutela balantze positiborik egin, egoerari buelta emateko borondate falta duelako. Segurtasun sailari ere bilera eskatu zioten eta ez dute erantzunik jaso. Egoera horrela protesta egingo dute ekainaren 7an Bilboko auzitegiaren atarian, zehazki Bilboko metaleko 2 auzipetuen epaiketaren egunean. Ukrainako gerraren ondorioak, inflazio handia eta aurreikuspen ekonomikoen okertzea ez dira oraingoz gai izan Euskal Herriko lan merkatu bilakaera positibotik desbideratzeko. Maiatzean berriro txikitu dira langabeen kopurua. 3.526. Lagun gutxiago daude langabe gisa erregistratuta Lanbidearen eta Lafar Lansarearen bulegoetan. Idoia Mendia, Eusko Jaurlaritzako enplegu sailburua. Nik uste dut gaurko datuak itxaropentsuak dira eta nik uste dut oso ondo erakusten dituela Espainiako gobernuak eta Euskadiko gobernuak ari garen politikak efektu baikorrak dituztela ekonomian eta enpresetan, enpresak itxaropentsuak daude, naiz eta zailtasunak izan, baina enplegua hasten ari da Euskadin. Eta gaur, inoiz baino gehiago dago Euskadin jende lanean, seguridade sozialari kotizatzen, eta gainera hori guztia eskubideekin. Gazteen buruko osasuna zaintzeko urgentziazko neurriak galdegin dituzte Iruñean. Pandemia garaiko kriminalizazioak, aldaketa sakonak ekarriko dituen etorkizunak eta beste hainbat aldagaik eragina daukatela gazteen buruko osasunean ohartarazi dute. Hori dela eta Euskal Herriko neska gazteen kolektiboko kideak Iruñean elkartu dira. Haien bizitzak eta buru osasuna zaindu daitezela eskatzeko. Eusko Legebiltzarraren gehiengoak atzera bota du alokairu soziala sustatzeko asmoz, EH Bilduk proposatu duen lege egitasmoa. Aurrez, Eusko Jaurlaritzak emana zuen lege egitasmoaren aurkako iritzia, eta gaurko bilkuran EAJak eta PSek kontrako botoari eutzi diote. Aurka agertu dira halaber PP, Ciudadanos eta Vox taldeak. Unai Fernández de Betoño, EH Bilduko legebiltzarkidea. Uste dugu etxebizitza larrialdi baten aurrean gaudela, inoiz baino eskatzaile gehiago daude etxebideren zerrendan eskatuz alokairu sozialeko etxebizitza bat, oaintxe bertan eskatzaile guztien 80% aldarrikatzen du edo eskatzen du alokairuko etxebizitza bat, momentu honetan 61.000 eskatzaile inguru dauzkagu, eta hoiei eskaintzeko etxebizitza parkea zenbatekoa da. Etxebizitza parke osoaren eta lehen etxebizitza parke osoaren 3% ez da ailegatzen. Ez dugu ulertzen Jaurlaritzak irizpide negatiboa eman izana, ez da izan sorpresa bat, baina bai justifikazioa edo ematen den arrazoi nagusia, alegia lege proposamen honek ez daukala justifikaziorik, ez dugu inondik inora ulertzen. Birginiako epaimaiak arrazoia eman dio Johnny Depp. Amber Heard 15 milioi ordaintzeari kondenatu dute difamazioagatik. Epaiak biak difamatu zirela uste du, baina Heardek salatu zituen tratu txarrak faltsuak zirela ondorezatu du. Esti Linares. Hombre, Johnny Depp dauzka denok bezala, eta hor nik baita ere ipiniko nintzatek, bere itzalak eta bere argiak. Eta orduan, argiak eta itzalak baldin baditu, beste pertsona bat bezala, orduan. Ostras, gauza pertsonalera bidali eta ikusteraztea, begira zein arrazoia dekon, begira zer egin dion pertsona honek, begira,
ostras, nik uste dut baita ere Joni Deuk iraman behar izan ditu bestelako prozedurak oso pertsonalak izan direnak, eta ez zegoen elkar lotuta bakarrik prozedura honekiko. Hori alde batetik, eta beste aldetik niri batez ere beldurtzen hauena da horrelako kasu konkretuak erabiltzen ditugunean hori deslegitimatzeko bestelako gauzak, ez da? Igande honetan, hilaren 5ean Euskal Eskola Publikoak bere jai handia ospatuko du Bastidan. Aldarrikapen hitzordua izango da, ikastetxe horiek egiten duten lanari balioa emateko. Lourdes Imaz Euskal Herriko ikasleen gurasoen konfederazioko kidea. Balorean ipini nahi genuen, Arabako Errioxako ikastetxe publikoek egiten duten lana, Han, Euskal Herriko izkina batean daude, baina oso importanteak dira bertako ikaslei kalitatezko euskarazko irakaskuntza eskaintzeko, eta hori balorean ipini nahi genuen, Eta gero, abestiarekin ere, bai pixkat esan nahi genuen, eskola publikoak bermatu behar diela ikasle guztiei, bizitzan nahi dutena izateko eskubide hori, orduan pixka bat ideia horiek azpimarratuko nituzke. Igandean, gaueko 10:00 aurrera gainera, Hamaika Telebistak Euskal Eskola Publikoaren jaiak eman dituen irudi honenekin, elkarrizketekin eta herritarren ahotsekin saio oso berezia osatuko du. Ez galdu. Nik ez dakit nik handikan, zen naiteten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Hey, nik ez dakit nik handikan, zen naiteten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Euskal Herria zuzenean jaialdiko programaziora gehitu diren beste hainbat talderen berri eman du festivalak. Sepeltura, Atoen, Sofa, Pasadema, Lumi eta Fusible taldeak besteak beste. Eta musikaz gabiltzala, Brigadeloko taldeak Gaztelu Baltza abestiaren bideoklipa aurkeztu du. Amaiurren askatasunaren alde bizia eman dutenei gorazarre egin die Brigadelokok. Eta horrekin utziko zaituztegu, besterik ez dut aldetik. Gogoratu, une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran, hamaika.eus atarian. Ondo izan eta asteburuan. Gaztelu baltzori, Amaiur Gaztelu baltzori, berreun gudari oro sumin, zaintzen zaitu ben, zaldun onak, Navarraldez egin da bezin, berreun gudarik, Gaztelu Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari.
Hey, nik ez dakit indik handitan zen nahi deten izan, baina ikusiko nuke gustu handiz Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Zuretzat Txema Pamundi zukurratu baitzenuen bidea, eta zuretzat Pepinoain emandako fruituagatik, itxirentzat, eta azkaratetarrentzat, Maritxuleta Mendia familia arategiarentzat. Zuretzat el bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek. Ikusi hemen, euskaltel.eus superdendak. Eta gunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta gaurkoan horretarako gurekin daukaguan elindane. Umoregilea, eguerdion, ongitorri. Kaixo, eguerdion. Bueno, umoregilea, lokutorea, baita ere aktorea. Zuk nola definituko zenuke zure burua? Nire burua umoregile bezala definituko nuke. Osea, 21. mendeko umoregile gazte prekario bat bezala, horrexegatik sareetan, hori, gauzak egiten ditut. Ze gaur egun, hori, prekarioa balin bazara, sareetan egon barzara, bai ala bai. Bai, azken aldean gainera jotaki bilezara, ez da, monologoak egiten, despotorri izeneko ikuskizun batean, laster urte hurrena ospatuko duzuena gainera